Kaixo, eskerrik asko ez etortzagatik. Voy a contar. Soy yo ya no voy a ver. Cosas que son corazón. Abesti zatitxo bat gehiotia hola improvisatu xamarra garai hauetan denak desberdin bizi deu gertatzen nahi dana eta batzuntzako zailagoa da, bestentzako ez eta nik ustez garrantzitsua dela eskerrak ematen jakitia dakagun guztiagatik
Aztu ite zaigulako. Nik eskeni nion hau, nire bikotia juntzan utzi gintu noen dela bi urte terdi. Landerreko geita sei urte zitun, eta juntzanean nik hau abestu nion. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el sonido y el abecedario, con él las palabras que pienso y declaro, madre, amigo, hermano. Let's go.